Grabatzen ari garen unean, goizeko 11 izateko 13 minutu falta diren honetan, atzo txapelketa nagusiarekin egin genuen bezala, gaur beserie txapelketarekin egingo dugu hain zuzen ere atzo aurkeztu baitzuten buruz buruko beserie txapelketa. Bertan, final zortzirenetako lau norgehiagoka jokatuko dira, hau da, bertan 8 pilotari izango dira eta beste lauk itxarongo diete final laurdenetako ligaxkan, beraz, enpresa bakoitzak lehen mailan bezala seina pilotari aurkeztuko ditu txapelketarako. Gogoratuko dugu, orain bi aste, bi aurre kanporaketa jokatu zirela B-serie txapelketan, batetik Aldabek irabazi egin zion Gaskueri, biak ala biak Tolosan izan ziren, eta bestetik berriz Matak de la Fuenteri irabazi zion. Honen bestez, bai Joseba Aldabe eta bai Unai Mata txapelketan izango dira. Final zortzirenetan esan dugun bezala, lau norgehiagoka jokatuko dira eta pilotariz pilotari joango gara, hau da, eurek ze aukera dituzten esanaz eta ostean pronostikoak egingo ditugu. Lehen pilotaria Josu Eskiroz da. Josu Eskirozek lehen aldiz jokatuko du buruz buruko B-serie txapelketa, lauterdian aritu zen, maila honean gutxigatik, etzen urrengo fasera sailkatu Makirria Inezkabarteko pilotaria, binakako B-serie txapelketan kolpe gogorra hartzetik dator, baina baita ere kontuan hartu behar da zenolako maila eman duen lehen mailan jokatu izan duenetan. Ez da favoritoen artean sartzeko pilotaria, ez da gutxiagorik ere, baina hortxe, Josu Eskiroz, sakean ikusiko dugu, nola moldatzen den, lauterdian fin moldatu zen, gero piloteoan aireko jokoa eta oso ongi menperatzen duen pilotaria da, eta gainera askotan ikusi dugu aurrera joan izan denean jokaldiak egiteko ere ausardia baduela, beraz, lehen aldiz ikusiko dugu buruz buru, beraz, ezin dugu esan ze maila eman dezaken. Odei Esposito, lehengo urtean aritu zen, buruz buru, bat ere arrakastari gabe, aurre kanporak eta bat jokatu behar izan zuen Arkaitz Eskuzaren aurka, irabazi egin zion, eta aurten final zortzirenetan sartuko da Astigartarra. Odei Espositok doaiak baditu buruz buru jokatzeko, kolpe biziko pilotaria da, pilotara asko arrotu behar dutenean atzean jartzeko, honek frontiserdian jota jada 8:30 jartzeko ahalmena badu. Horrez gain esango nuke azken hilabeteetan hobekuntza handia egin duela, batez ere 22 iristeko bide horretan, hastapenetan behar bada partidaetatik erraz irteten zen, baina azken hilabeteetan irabaztaile dabil, gainera txapelketa ona egin duela esan dezakegu Astigartarrak binakako promoziokoan, eta ikusi beharko da, Gaskuerekin batera aritu da, naiz eta Larraintzaren ez zuten irabazterik izan, buruz buru kontutan hartzeko pilotaria. Iraitz Zubizarreta binaka eta bai binaka eta bai lauterdian nabarmendu den bezala, behar bada buruz buru ez da horren beste nabarmendu. Lehengo urtean arrakasta handiri gabe igaro zen, Julen Eigurenen aurka azken norgehiagoka galdu eta kanpoan geratu zen, egia da multzo fasean azkenera arte aukerak izan zituela, baina ez zuen sailkatzerik izan, eta horregatik, hortxe, Iraitz Zubizarreta aurten aurrera pauso bat emateko asmotan, jada promozioko oiarretako bat, eta ikusiko dugu, ze maila ematen duen. Unai Alberdi orain 2 urte, bere lehen txapelketan finalerdietara sailkatu zen, eta hain zuzen ere, haren anaiak kanporatu zuen, eta aurten bere bigarren txapelketa izango du, lesio larri baten ondorioz, lehengo urtean ezin izan zuen jokatu Azpeitiarrak, eta,
maila ona eman zuen, batez ere aurrean pilota hartzen zuenean, naiz eta asko ez atzeratu ezker horman sartzeko doai ikeragarriak zituela erakutsi zuen, horrez gain pilotari bizia da, esplosiboa, kantxan azkar ibiltzen dena, eta hori buruz burukorako oso garrantzitsua da, gainera, defentsan asko hobetu du, Alberdi bigarrenak, eta paperon bat egin dezaken. Unai Mata, aurre kanporak eta jokatzetik dator, Aingeru de la Fuente larri kanporatu zuen, 22 eta 21 irabazi zion Iruindarrak Eugikoari, eta, lauterdian azkenera arte hau ere aukerekin izan zen, baina orain buruz buru beste txapelketa bat, binakako promoziokoa ez du jokatzerik izan, eta ea partida batzuk egia da jokatu dituela, baina, hautagaien artean sartzekoa ez zait iruditzen, eta ez zait iruditzen ez da ere hautagaien artean sartzekoa Joseba Aldabe. Andoni Gaskueren aurka jokatu zuen aurre kanporak eta maila ona erakutsi zuen, batez ere sakatzerako garaian eta ongi sakatu zuen, piloteoan ere ikusi zen atzelaria izan da noski pilota aurrean hartzen bazuen atzeratzeko gaitasuna bazuela, eta presiori gabe irtengo da, eta ea ze maila ematen duen. Arkaitz Eskuza, lehengo urtean Espositoren aurka jokatu zuen aurre kanporak eta ez zuen irabazterik izan, aurten final 8renetan sartuko da, eta buruz buru doai handiak dituen pilotaria da, batez ere aireko jokoa ikeragarri ongi menperatzen duelako, sekulako bolea dauka ikeragarria, horrez gain pilota aurrean hartzen badu ere luzatzeko gaia badu, eta lehengo urtean Espositoren aurka partida hasieran hori erakutsi zuen, pilota aurrean hartzen badu honek oso atzean jartzeko gaia baduela, baina ikusi beharko da, ea nola moldatzen den, serie B txapelketa ona egin du, behar bada bigarren zatian gehiago sufritu zuen baina, eta hortxe Arkaitz Eskuza, ikusi beharko da, zer egiten duen. Beñatsenarrek esaten da, doaiak baldin baditu txapelketa batean buruz buru dela, bere lehen txapelketa izango da profesionaletan, eta ikusmin handia dago pilotari honengan. Binakako partidetan erakutsi du, sotamanoz minikeragarria egin dezakeela, asko atzeratzen du pilota, botez ere bizia da, baina behar bada tantoa amaitzerako garaian ari zaio orain artean asko kostatzen, eta horri izan dezake, hanka zuloetako bat, Beñatsenarrek. Gero, Julen Egiguren daukagu, Julen Egigurenek, lehengo urtean ere jokatu zuen, buruz buruko txapelketa, eta hain zuzen ere Salaberriak kanporatu zuen final erdietan, eta, hemen urterikan urte promozio mailan ja sentatzen ari den pilotaria da, Julen Egiguren oraindik ere lehen mailara jauzia egin ahal izan ez duena, finalak jokatu ditu, baina denak galdu egin ditu, oraindik ez du txapelik profesionaletan, eta hemen beste aukera bat izango du, eta gainera iruditzen zaitune oso honean harrapatzen duela, konfiantzaz iritsiko da, binakako txapelketan ia finalaren atarian geratu zen, orain artean binakako txapelketetan multzo fasea ere gainditzerik ez zuen izan, aurten behintzat hortxe egonda, defentsa ikeragarriko pilotaria, tantoa ederki bukatzen duena, honi tantoa egin behar zaio, honek gutxi erregalatzen du, eta hautagaietako bat zalantzari gabe Julen Egiguren. Beste pilotari bat, kasu honetan Iker Salaberria finalista izan zen, Bakaikoaren aurka 22 eta 20 larri galdu zuen, eta aurten berriz ere promozio mailan jokatuko du. Ikusi beharko da nola iristen den, lesio batetik dator, binakako txapelketan ere arbizurekin batera nahiko azkar joan behar izan ziren etxera, eta, Iker Salaberria beti hor hautagaien artean sartu beharreko pilotaria da, sake bizia du,
pilota ere ongi luzatzen du, defensa handikoa, eta ea ze maila ematen duen. Iker Larrazabal honek lehen mailan jokatu zuen aurre kanporaketa, Peñaren aurka ezin izan zuen irabazi, gainetik pasazitzaion Peña eta erakutsi zuen, behar bada lehen mailako buruz burukoa oraindik ere ez dela bere espezialitatea edo ez dagoela hor jokatzeko. Bai ordea, bigarren mailan lehengo urtean, balentria handiko garaipena eskuratu baitzuen Zabalaren aurka, izan ere, naiz eta bera nahiko azkar kanporatu, azken urtean hobekuntza handia egin du, egia da urten udan lehen mailako pilotariekin aritu dela gehien bat, baina orokorrean promozio mailan oiarretakoa da, finalera sailkatu dira orain, kolpe gogorra jaso zuten hori, egia da, baina hortxe izan dira, finalean horixe izan da errealitatea, eta buruz buru nik uste aurten aurrera pauso bat eman behar duen pilotaria dela eta honen bestez hor hautagainen artean sartu beharrekoa. Eta azkenik Asier Agirre, behar bada favorito nagusia izango dena, iruindarra, Binagako txapelketa ikusgarria egitetik dator, final ikusgarria, gogoangarria jokatu zuen arrotxapeakoak, eta orain buruz buru, zurrumurruak bazeuden, behar bada lehen mailan sartuko ote zuten, azkenerako Urrutiko etxearen aldeko autua egin du enpresak, lehengo urtean gainera Agirrek Alberdiren aurka jokatu zuen aurre kanporaketa, ez zuen irabazterik izan, gero Bakaikoaren aurka final erdietan promozio mailan etxera joan behar izan zen, eta aurten beste aukera bat izango du. Hauek esan da, egin dezagun pronostikoa. Eskiroz eta Esposito norgehiagoka, nik uste Esposito sailkatuko dela, beraz Eguiguren Esposito norgehiagoka geratuko litzake lehen final laurdenetako jardunaldian. Zubizar eta Hirugarrena Alberdi norgehiagokan, hemen zailagoa da, faktore askok jokatuko dutelako, baina Iraitz Zubizarretaren aldeko autua egingo dugu. Mata Aldaben, Unai Mata, iruditzen zait favorito dela, aurrelari izan da, eta Eskuza Senarren, Beñat Senar hartuko dugu favorito gisa. Honen bestez, Amultzoa honela geratuko litzake. Eguiguren eta Salaberria batetik, zuzenean sailkatuak, gero Esposito eta Zubizarreta. Hor, teoria mailan eta dauden unean ikusita Eguiguren eta Zubizarreta ikusten ditut, final erdietara sailkatzeko hautagai gisa, Salaberria batetik esan dugulako, arazotxo batzuekin eta ibili dela azken hilabeteetan eta nahiko galdera ikur moduan ipini beharko da, egia da astebete gehiago izango duela atseden hartzeko baina, eta bestetik Larrazabal, Agirre, Mata eta Senar, eta hemen Larrazabalek eta Agirrek ez zait iruditzen zait, arazo handirik ez dutela izango sailkatzeko. Honen bestez, finalerdiak honelaxe geratuko lirake, Eguiguren Zubizarreta orden horretan geratuko direla kontuan hartuta, Eguigurenek jokatuko luke Larrazabalen aurka, eta hemen oraindik ere Julen Eguiguren favorito ikusten du, Larrazabal naiz eta pilotari oso esplosiboa izan, Eguiguren pilotariagoa da, gainera pilota hartzen duenean tantoa amaitzeko gaitasun handia dauka, baita Larrazabalek ere, baina irregularxeago ikusten dut. Honen bestez, Julen Eguigurenek finala jokatuko luke, eta beste aldetik Agirre eta Zubizarretaren aurkako norgehiagoka horretan, Asier Agirre ikusten dut favorito, honen bestez finalean Agirre eta Eguiguren aurkituko lirake, eta duitzen zait Asier Agirre dela aurtengo promozio txapelketako favoritoa, edo serie B txapelketako favoritoa. Hauek oraingo errezeloak dira, hasierako pronostiko bat. Bihar, lau norgehiagokak, final zortzienetako lau norgehiagokak, xehetasun handiagoarekin aztertuko ditugu. Hauxe izan da gaurkoz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan agur.